Eixo, atzen duan, nik itzen godu duena, horiek esan duen bezala, izango da, Gipuzkoako eta Goi Herriko konkista militarra eta ari eman dago erantzuna. Beraz, bi parte izango ditu, lehenbizi, Gipuzkoakoak buruz arituko gara, eta bigarrenik arituko gara Goi Herriko kasu zehatzaz. Bueno, hemen, ekarren nuen aurkezpena, proiektu de falta magian detaile batzuk zaiak izango dira jarraitzen, batez ere aurrerapen militarrietan nola izan zian. Saiatuko gara ahalik eta argien azaltzen ez eta datak eta horrekin agian pixka bat nahasgarria izan daiteken batez ere, badago proiektu. Ondo entzutena, ezta? Vale. Gipuzkoako sarrera frankistena nola izan zen. Frankista baina nire dut kolpistak erabiltzea, zeratik. Franko entzelako izan, estatu kolpea eman zuten militarren buruzagia urriaren bat arte, 30ko urriaren bat arte. Urriaren bateako Gipuzkoa osoa konkistatuta zegoen. Orduan, urriaren bat hori baino lehenago gertatutako gauzen inguruan hitzeiteko nahiago dut kolpista terminoa erabiltzea frankista baino. Kolpistak nola sartu ziren Gipuzkoa. Bi gauza izan behar ditugu kontutan. Bata, sarralde militarrak inzituztela 3 aldetatik. Eta bigarrena Donostian gertatu zen matxinada militarra. Donostian, matxinatu ziren militarrak ez uztaian 18an, baizik eta 19 tiro batzuk egon ziren, gauzan diketzuten, baina uztaian 20an matxinatu ziren. Zergatik, tropa leialak, alde batetik Perez Garmendia deitutako militar baten abiatu zen zutabea, eta beste alde batetik Bilbotik Justo Rodriguezen abiatu zen beste zutabea Gasteizeaka, horiek Bizkaiko eta Gipuzkoako tropa leialak eraman zituztenak, ustuin zituzten hiriak, eta orduan baliatu zuten kolpistek Donostian matxinatzeko Loiolako kuarteletatik. Horba zuten, Baselga militarra, Mario Muslera, generala, Ballespin tenenteko dela, eta hainbat. Bueno, hori izan zen alde batetik. Eta bigarrenik, Nafarroatik etorri ziren agrupazio militar ezberdinak Gipuzkoako mugen kontra. Bata, Oarsoaldetik. Alfonso Beorleniren oihartzun hartzen dute uztailean 22an. Erremitiera ez dira izte. Beste sarralde puntuak izango zen Tolosaldea. Tolosaldea 2 puntutatik sartu ziren. Benantzio tutor sartu zen Beraztegitik, Beraztegi okupatzen dute uztaien 24an, 26an edo izten dira helduainea, eta Berrobira abuztuaren hasieran. Eta bestea, izango zen, tutor ez aipatu dut, bestea zen Ortiz de Zarate. Ortiz de Zarate, Ilarratzuko gainetik Lizartza erasotzen du. Uztaian 30an elkartzen da aurreko uzutabekin lagunun, txarama hartzen dute abuztuan biduan, eta dira Tolosari mehatxoa jantzen. Eta dituaren Goiaren 3 puntuak izantzen dira. Kaiola sartzen da, Itzarratetik, txasutik zela, Idiazabala, pixka bat areagotik sartzen da Jesus Albizu, Zegamara, eta Malkampo entzutabea Lizarrostetik, Lizarrostetik gainetik barrena, Atauna. Ez, 3 sarraldi puntu izango dituzte. Eta, baina hortaz, Goi Herriko sarraldiaz gero ditugu gara. Beraz, Oarsoaldea, Tolosaldea, Goi Herri eta Donostiako matxina. Zer gertatzen da Donostia? Bueno, Donostiak izan bezala tropa militarak juten dienean Gasteizea, matxinatzen dira, eta orduan errepublika erotzen dute, itzuli edo, Gasteizeako librazio plan hori bertan beharatzen da, eta tropak Perez Garmendiaren eta baita Bilbotik abiatu ziren Justo Rodriguezen tropak gotzen dira Donostiara. Donostian, militarren sarraldia gelditu duzuten anarkistek, Urbieta eta Larramendikaren parean, hori garen egunean, eta hori eta batean militar leial hauek
batzuk trenez, beste batzuk goinez, izten dienez Donostia, 21 iluntzean ja aldatu zungo da Donostiko borrokako norabidea, errepublikanen alde. Baina zer gertatzen da, tropak Gipuzkoa osotik, ez bakarrik Zutaberik, baizik eta Gipuzkoako herriz milizianoak Donostiara bihoaztela. Hau da, Beasainentik ere baita, baditugu testigantzak. 2018an esan genuen, liburu hartan Beasain guztia buruz, hain liburu berri bat jazten nahi naiz, espero dut ez da bukatzea. Beasain usto hintzela lehen egunetan Donostia lagundu behar zelako. Donostia lagundu behar zelako egia da, baina bueno, niagartu ingo dugu, gero ikusiko dugu, niagartu ingo dugu, ze errepublikaretzun Beasain bakarra ikutzen. Bueno, 22.000 militarrak Donostian, gune batzutan daude, Maria Cristina Oteleak, gobernazio zibilean, orduko kasinoan gaur egungo Donostiko udaletxea denean eta nautiko klubean. Gune horiek 22-23 urtean galtzen dituzte, eta 23an Donostia oso askatuta dago, Loiolako kuartela izan ezik. Loiolako kuartela erotzen da 27an. Uztain 27. Zazpi egune ematen du Donostiko batek, baina lehenengo hiruak dira erabakiak. Azkengo lau egunak garbi dago errepublikanoak baina baziko zutela Donostia. Errepublikanoak terminatzen dut, baina orka balot anarkistak eta abertzaleak eta agian oso errepublikanoak oso errepublikazale sentitzen ditzenak, baina bueno, simplifikatzen du errepublikanoak terminatzen dut. Bueno, hori Donostiko batek dagokionez eta zeari dagokionez. Ilusarraldi puntu hori dagokionez. Beraz, kolpistek zeiten dute Donostia lortu ez dutela. Sarraldi puntuak hori kontutan izan da, horia. Baiagatitekan, hasi eta goruntz, iparralderutz, eta lehenbizi, Irun moztu, lortze dute Irailaren 5ean Irun moztia, eta Donostia errenditu arazi, Irailaren 13an. Bueno, jarri bezala lehenengo helburu importantea Beasain da, hartze dute, okupatze dute Uztaiaren 27an, justu Donostian errepublikaren bihazten duten definitiboki jazten duten berian. Ordizi hartzen dute abuztuan batean, abuztuan 4an hartzen dute Lehor eta Itxasondo, 5ean Gaintza, Adaltzizketa, gerturatzen nahi dira abuztuan 6an Berrobin Tolosara, eta baita txarra mazan dugu abuztuan igual, abuztuan 7an Alegin, eta abuztuan 11an bigarren garaipen importantea kolpistena Tolosa hartzen dute. Urregunetan 16an, 14 guztote Anoeta eta Bilauna, 16an Zizurkila hartzen dute, 17an Andoain, 23an Belkoain Mendi, 29an Buruntza baina, hor bateria hundiak ematen diaz, gainera saiak ebaten dute hor Zizurkildik Goruntz, Astea Zuruntz eta Urolara saltatzeko eta Errepublikarok erasitu dute plan horren frakasatzen du. Zeintzen dute Goruntz, Goruntz hartzen dutela, borroka importantia dute Goruntza Santio Mendi, baina hori hartzun hartua dutenez eta hori bai dutetak ekialduntz pixka bat desbideatu eta hirugarren eraipen importantean Gipuzkoan hartzen dute Irailaren 5ean Irun, eta 6an Ondarribia. Hortik aurrera, Donostia aldea erortzen da, 8an erortzen da Errenteria, 11an Hernani, eta 13an Donostia bera. Orduan ematen dute okupazio indarrak ez bakatu errepublikanoek. Evakuazio horrena, Gipuzkoa eta Bizkaia artean muga bat indartu behar dela, Urolan ez dute lortzen esartzen, 20an saltatzen dute frankistek bai Urola garaia, Urola erdia, zestu azpeitiazko egin. Eta Urola kostara, zarautzaren bizi, 21an eta Bizumaian. 21 hortan bertan iristen dira Debabarrenera, ez 22 Debat Algoibar, 26-27an Debagoienera, eta urriaren laugar Ondarruna. Beraz, Gipuzkoa ia guztia dominatuta dute Eibar eta Elgeta izan ezik. Eibar eta Elgeta okupatuko zituzten hilabete batzuk dago. 37ko apirilean Intxortako ofentsiba azten denean. Hori da, aurrapen militar frankista, kolpista Gipuzkoan.
Honen aurrean, ematen duten agarri dagoela. Denbora asko ez dakat eta saldatuko nuke Goierriko kanpainera, baina gauza batzuk ikusi barriko puntua. Bata, zein izan zen Donostian errepublikanok irabazita, 27 urtean, ezarri zen agintea. Donostian, orduan, autonomia iketzen jendezko zatu, Eusko Jaurlaritza ez. Eusko Jaurlaritza esartzen da boterian, urriaren 8an, Gipuzkoako kanpaina bukatuta dagoen. Horrek Eusko Jaurlaritzak Eibar eta Alberaz Pala ez da boteria efektiborik Gipuzkoan gain. Soilik, izango du botea Bizkaian. Orduan, Gipuzkoan zer botere politikoa daude. Alde batetik Donostian esartzen da Gipuzkoako defentsa komitea. Partidu guztiak osatzen dute, Fronte Popularko eta EAJkoek, baino kontutan izan berdean bi gauza. Gipuzkoan ezkerra radikalak, komunistek eta anarkisten niko pisu gutxi dakate. Eta beraz, 6 ordezkaritik bata komunista izaten eta beste anarkista, inestal anarkista eta komunista aspirarri behustuz, Arriola bengo gauztuz zala, pisu nahiko importantea dute. Eta bigarrenik, defentsa komite hau ez da osatzen aurreko gobernadore errepublikanoek, bai aldundiak edo baita gobernadore zibilak, boterea entregatuta, hau da, ex novo sortutako botere bat da. Berrian osatutako botere bat da. Honekin batera, Gipuzkoan osatzen dira Tokiko defentsa komite, herri ezberdinetan Tokiko defentsa komite pluralak baita ere, baina esan bezala Fronte Popularko indarrak, nolabait paper nagusia dutenak EAJarekin konparatuz. Hau, ezkerrarentzat, aurrerapen oso importantea edo botere hartze nahiko importantea zeratik. Ikusten bat dugu Gipuzkoako soziologia 28ko hauteskundeetan, 8ko hauteskundeetan, lehen partidu izatzen EAJ, 28 bai. Bigarrena, eskuinien espainolistan koalizioa, botoen 23%arekin, hau da, Gipuzkoaren erena, esan dezakegu estatu kolpearen aldeko partiduen aldekoa zela, eta Fronte Popularrak zoik 21%. Tokiko komitea guetan eta Gipuzkoako defentsa komiteak, Fronte Popularrak askoz botere gehiago izan modu eta beraz, kontutan hartuta hori eta kontutan hartuta ex novo esarritako botere bat dela, esan dezakegu prozesu iraultzaile bat gertatu zela Gipuzkoan, batzuk hori diote, bat ez eskubiko historiagileak edo historiagile errevisionista edo erlatibizatzaile ere, izenak aipatuko nituzkion, ez dut aipatuko, txusia da, baina badago, Gipuzkoan egon zan prozesu violento bat republikan. Zeraitik gertatu zen bat ez gobernador militarrak Leon Carrasco abilibiak estatu kolpeakin bat egin zulako. Isilpeka, ezan nabarmendu, baina isilpeka erraztu izien. Fusilatu izan zen, Donostian, ustaren 28an. Eta Gipuzkoako aldundia eta gobernador zibilak ere onartuta, izan zian ez gain kolpearik bat ditugu. Gipuzkoan bai izan dezakegu militar lehiarek, baina baita ere milizian ezberdinek Donostian kolpea, herrian papera oso importante izan zela. Beraz, prozesu iraultzaile izan zen, eman bazan soilik politika baina, Gipuzkoan ez zen gertatu nazionalizazio handi horiek, baita anarkisteak Manoli Txapuzo ligura, la komuna esan Sebastian ditzen du, pixkat esageratu adazte, prozesu hori etzan izan soziala, baizik eta soilik politika baina gertu zen. Baina importantea da, botere berri bat sortu zala, eta botere horretan ezker radikalak ordezkapen handia izan zula. Hau, Bizkaiekin konparatzen badugu, Bizkaiko defentsa komitea, jorraitzen horreko eta Gipuzkoakoa izan zian, kuantitatiboki nahiko antzekoak. Pluralak, ezkerko partiduak, EAJ, baina zertatzen da, defentsa kualitatiboa bat dagoela Gipuzkoan, ex novo sortutako botea izan zela. Bizkaian transferentzia legal bat eman zen, gobernazio zibiletik defentsa komitetan. Gipuzkoan boterea duen asko hartu zuten. Honek gobernatuko zu Gipuzkoaren ekialdea soilik. Donostialdea, Oarsoaldea, Tolosaldea gehatzen ziren lurrak eta Goierri. Zergatik, Azpeitin, abuztuan bostean, jeltzaleek eta elbesterakune bertzale, EANV-legileari, sortu zutelako, zelan ditzen da, Azpeitiko buruzagitza, Azpeitiko milizien buruzagitza, eta eusko gutarostea. Eta hor, urolak gehatuko da gutxi gara bera, abertzaleak jeltzaleak. Eta beste eskualde komite bat sortu zen, areago, mendebaldeago, Eibarren eta
hori ere sozialisten menpe izango zen, beraz, Gipuzkoak hiru botere ezberdin izango ziren Gipuzkoako kanpainan zera. Dispertsio geografikoa eta ex novo sortutako boterea. Bale, antolaketa militarra. Kontutan izan behar da, Donostiako matxinada hori aurre egiteko, hartu zutela boteriaz, Gipuzkoako miliziano ezberdinek. Botere antolaketa hori izan zen nahikoa espontaneoa. Honek ekarri zituen hainbat ondorio. Alde batetik sortu zirela milizia batzuk, miliziak edo zutabeak, 34ko milizien oinarri berdinak, hau da, jarraikortasun batean gozan. Batez ere, tranbide sindikatuak edo itxas sindikatuek sortutako milizia izan ziren, baita partidok sortutakoak. Bigarrenik, egoerak, hau da, matxinada militarraren beran zehar sortutako miliziak izan dudakoak, elkarriko zuen sinkretismo mota bat, hau da. Oso normala izango zen Gipuzkoak, eta gero baita ere Gipuzkoak batailoriek Bizkaian konbatitutu zutenean, CNT-ko batailori batetan PSOE-ko kide bat egotea, edo aldeantziz, batailori komunista batetan CNT-ko kide bat egotea. Sinkretismoa nahiko ezaguna izango zen, edo nahiko komuna izango zen. Kontuz, momentuz hitz egin behar dugu zutabetaz eta milizetaz, ez batailorietaz, zehaitik. Batailoriak sortuko zirelako, Eusko Jaurlaritzak erregularizatu zituenean 36ko azaroan. Hainbat kopuru batailori bakoitzak, hau izan behar jerarkia eta hau kobratuko du bakoitzak. Ordu arte, batailoriez baino, zutabez edo miliziez hitz egin behar dugu. Beste alde batetik badugu, hori Gipuzkoako Gerra Komisariotzak sortutako miliziez egitara. Beste alde batetik badugu, milizia bat, abertzalek sortutako Aurrazpeitin, ditzen dela Eusko Gudarostea. Eusko Gudarostea, Gipuzkoako kanpainen zehar izango zen, alderdi abertzale ezberdinen, eta ez hori eaiotarena. Eusko Gudaroste izenanpean, Gerra Zibilan, 3 erakunde ezberdin egongo zian, baina Gipuzkoako kanpainen zehar Eusko Gudaroste izango zen, alderdi abertzalek edatutako milizia bat. Azpeitin, edatuko zuten, pixka behar dugu abuztuan bostean. Eta batzuk izango zuten armada bat orain gehiago zela ordena publikoko polizia bat, hori hortaz aipatzeko hurrengo azpikapitulura pasako gara. Eta da, EAJak ze paper izan zuen. EAJak papera ebaluatzeakoan, askok esaten duten bi gauza. Historiaren bide askok, bi gauza esaten dute bata. EAJ entzela moitu estatutoa firmatu arte, urrile arte, eta hori dator bat Gipuzkoako komite ezberdinetan parte hartzekin, bai Gipuzkoako defentsa komitean ez da gutxiago izango ziren, edo toki ezberdinetan bez behasenien hori ziren. EAJko kideak bazauden behasengo defentsa komitean, Gipuzkoako defentsa komitean, Tolosko defentsa komitean. Hori alde batetik, eta gero bestetik izatu dute, EAJko bi sektore mesfidati zauden, bata independentista radikalak, diagiragiz, hau da espainolen arteko gerra bat eta zera esatuko, eta bigarrenik beste sektora da karlisten geratuko azelan do. Nik esan gulke hirugarren sektore mesfidati bat zenuna, gaur aitzoli buruz hitz egin dugu Azpeitian, eta sektore izan, alde batetik dago ezker radikala, beste aldetik eskuin radikala, gure ideologia ez da ez bata ez bestea. Eta orduan horren mesfidantza horiak izan zuten ez eskuin mutur karlistaren biratuko azirelako eta ez da ere independentista radikalak zirelako. Baizik eta bi muturren artean ikusten zutelako. EAJak lehenengo gerrako komunikatuan, lehenengo postura atze komunikatu egin gozunean, izan gozela uztailan 19an, BBB-ekin Bilbon Euskadin publikatu gozuna, eta horreian Gipuzkoako buru batzarrak bat gozuna, bi estertziokin, Abelin Barriola eta Jose Artetxe, bi estertziokin. Baina bat egin gozun, Errepublikaren parte hartze komitearekin. Hala ere bi hitz klabe daude EAJaren komunikatuetan. Bat eta ordena, hau da, fasismo eta Errepublikaren aurrea, demokrazian artean, gu demokrazian alde. Ordena eta anagazen artean, gu ordenan alde. Bat eta ordena eta bigarrena da legalitate, hau da. Guk babesten dugu legalitate republikanoa. Zergatik EAJak zetidak klabeak hitz hauek. Hain zuzenen ikuste dudalako, EAJak hasiera honetan, behar uste zudako, matxina militarrezela, orden publikoko problema bat, errepublikak bere armadakin eta bere polizekin gaitu gazuna, baina gu gehiagin guzti gabe. Hau da, futbol zale askok, Champions Leagueko partida ikusten nahi dienan bezala. Champions Leaguean nortzuk gaitu zuten PSG-ek eta beste zintzen, baina erren molitxez, favorito bat izango zen duten zuek, baina ez zarete implikatzen emozionaliki.
Nik uste dut alako zer egin zula. Hau da, gera dadin hau ordena publikoko zer bezala, eta ez gaitezen gehiegi busti. Legalitatea. Zertatzen da, Gipuzkoan adibidez, matxina militarra etzela tresna legalekin zanpatu batzik, militarra, baina herri armako izan zela. Hori ate batetik, bigarrenik. Zer gertatu zen, zer darama herri ezberdinetako tokiko komitetan militante jeltzaleko da. Nik uste dut ordena publikoa babestearen mentalidade batek eramaten zitula. Hau da, zestoako eaiotako kide bat etorri izan ordizia borrokatzea frankisten kontra, edo bere lana zen zestoan gehatzea. Sortzen duten, Eusko Gudarosteak ere, sortzen dute, hain zuten ere, hasia batetan ordena publikoa zaintzeko batailek bezala. Zertatzen da, gerraren dinamikak, batez Gipuzkoako kanpainak eman zen represio bortitzak, eramaten duela masa gerrara, hau da, eurek nahi ez zutena, masa gerra batetan parte hartzea, gerrako dinamikak area arrastraka eramango zituela. Eta orduan Bizkaian bi gauza hartatzen dira urrian, bata, masa gerra dagoela, eta implikatu behar dela bai, zeria argi dago matxina militarra ez dela ohiko prozedura legale bitartez gainituko, eta bigarrenik, Eusko Jaurlaritza sartzen dela, hau da, eurek gobernatutako, euren partido gobernatutako instituzio bat, eta eurek identifikatu daitezkeen tresna bat, hau da, badugu zerbait, irabazi dugu, badugu zerbait galtzeko. Beraz, nik uste dut, lehen urte hilabete horietan, EAJ Errepublikaren alde zegoela, baina ez da Errepublikaren alde zegoela. Nik uste dut bai bat zegoela, baina implikazio maila txikiakin, eta beti ere hau gera dadin ordena publikoko arazo bezala. Behin hori posible zenen orden implikatu zen masaretan. Bueno, bigarren partea, Goierriko konkista militarra, eta nola egiten dugu. Goierriko konkista militarran sartu zian, hiru zutar, esan dugu, Kaiuela, Idiazabal, Zerrama ustean 24. Kaiuela izan zen Anapiles bateria, batez ere militar profesionalak. Albizu, Jesus Albizu, 24. Zerraman 25 hartze ditu, Zerain, Mutilloa eta Segura. Albizu izango zen beste bat militar profesionala, baina bere zutabean bazeuden baita ere falangistak. Karlistak ziena benetan, baina falangerin nola baita haintza mateko ere falangeko bigarren bandera bezala rekrutatu zituztenak. Kaiuelak izan zuen erresistentzia txikia, hau ezagutzen ez da, baina Idiazabalen erresistentzia txiki bat gertatu zen. 22an, saiatzen da Jose Malkampo iguarra zutabea, errekete zuzatua Lizarrosti hartzen. Ez dute lortzen militarrek gelditu ingo zutelako. Militarrik izbakat, Mikeletek, Gipuzkoako polizia forerak, gelditu ingo zulako. Eta 22an lortzute. Hau bataila ataunen emantzena premizia bat da. Oain txentatu zaten lehen gonden aldiz. Oain arte, ataunen memoristoko liburan ez da hartzen. 24an hartzen dute Ataun San Gregorio, 25an hartzen dute Ataun San Martin. 25an bertan, seguran bat egiten dute. Kaiuelaren indarrek eta Albizunen indarrek. Kaiuelaren 26an saiatzen dira behasain hartzen eta ez dute lortzen. Beraz, Olaberria okupatzen dute. 26an, Olaberrien erresistentzia txiki bat emango da, baina entzua. Eta 26an, Malkampo dator Ataunik Lazkaora. Eta 26an, Kaiuelan zutabeak eta Malkampok berez bat egiten dute Kaiuelaren Eta 27an saiatzen dira behasain hartzen. 27an behasain gozarraldia. 2018an liburu idatzen duenean izan duen behasainen bakarrik borrokatu zutela. Behasain darrek eta Eibartik etorretako milizianoak, Amuate Ibarrioak eta Eibarko Guardia Zibilak, Eibarko Guardia Zibilan burua, behasengo Guardia Zibilan burua izendakoa zen, eta maitasun handia zion herriari. Orain, kontuatu gara gauza kontrako bat. 25an, hau da, Donostiko bateria bukatu aurretik, bukatzera izela, baina bukatu aurretik, errepublikanak tropak bombeatu zituztela Donostiatik hegoalderantz. Beraz, behasainen bai egozian, orduan koputu eman Berruta gizon armatu izan zituztela errepublikanak uste duk, oaik gehiago ziala. Mikeleteak etorri zen Azpeiti, Azkoiti, Zestua eta Seguratik, eta Guardia Zibilak hemen identifikatu ditugu, Eibarkoak, Arrasatekuak, Bergarakoak, Andoikoak eta Oiartzungoak. Hau da, tropa asko etorri zen, behasain entzan ez duten bakarrikan utzi. Baina beste gauzat, kuantitatiboki,
tropa gehiago zituzten. Kualitatiboki tropa horiek 2008an uste bezain honak izan zian hau da. Hil zituzten Mikeleten kapitain bat, hil zituzten 7 guardia zibil. Baina, iturretan garatzen dira Beñaran, hau da, jefe hau Eibarko izatzen Alejo Beñaran, eta besteak. Guk orduan asumitu genuen beste horiek Beñaranen batu hau da, fusilatuak izan ziren ez gero, Beñaran bezain heroikoak izan ziala. Bale, dokumentazio berria ikusi dugu. Dokumentazio berrian izaten da, lehenbizi saia ziala, Malkampo den tropak Lazkaotik, Senpere, Kaf eta hor behasen izartzen, baina gerrilla ekintza bat prestatu zutela behasengo defendatzaileek Senpere auzoan, eta horrek frena hau izitula Malkampo den tropak. Eta bigarren atake hau ez genekin 2018an hori, gerrilla ekintza bat ematen da behasen eta Lazkao artean tropa defendatzaileen eskutik. Eta bigarren saiak da hau bai, hau arrakastatxo izan zen, Antzizar, Igartza eta hortik etorrezian, eta udaletxe izan zen azkenengo defentsa hori gutxi gora bera hogeita eguerdian izan zen konkistatuen behasen usua. Eguerdi bazkal ustean egon, iruetan edo. Oso gogorra izan zen bataila, de hecho, bataila okupatzaileen indarrek esaten dute 25 baja izan zituztela. Lehen aldiz, ikusi dut zenbaki, 25 baja. Amilako artxibo militaren dagoen dokumentu frankista batek dio 25 baja izan ziala. Baina zer gertatu zen, zergatik lortu zuten sartzean. Bueno, gertatu zian bi gauza. Alde batetik, guardia zibil batzuek txiri egin ziotela borrokari, eta hor zauri plantak egin eta ebietxean gorde ziala, eta bigarrenak beste guardia zibil batzuek baita ere eraila izan ziren batzuek, saiatu ziala konbentzitzen lagunei, jidei, errenditzeko eta frankisten aldera pasatzeko. Hemen badago kontzeptua, zergatik guardia zibil horiek Donostian matxinada militarra zapartu duzutenak, eta behasenean traizio egiten diote republikari. Baren badago kontzeptua eta klaratu behar dela, baldintzazko leialtasuna edo leialtasun geografikoa, militar eta kolpista asko, bi gauza. Bat zeuden lehenbizi, hierarkia zegoenan alde, nire gainetik dagoen agintaria badago hauekin, ni hauekin jatuko naiz, edo bigarrena kontutan izan da. Gizon hauek, polizia, batez guardia zibila, oso kontserbakoak zidera, bihotzez eskuindarrak zian, eurak esate dute, bueno, a ver, hemen estatu kolpea ematen dute baliara Donostiko Loiolako laguero, bale, horrenan alde. Baina ikusten badugu, matxinatu dena armada dela, eta behasen inborgatu zuen guardia zibil batek esaten du, armada bada matxinatu dena, armada eta Errepublikako gobernuan artean, eta Errepublikako gobernua gainea bada komite bat sindikalistek osatutakoa, niretzat ordena zer da, ordenagoa da, edo estatuagoa da, armada, sindikalistek osatutako komite bat. Hau da, pentsamendu oso kontserbakoa, pentsamendu ordenakoa, baina ulertzen duena zaitik agente hauek aldatu zian aldez. Bueno, esan bezala bateria oso gogorra izan zen, 25 baja izan zituzten zauriteileko artean erasotzaileek, hau lehen aldiz ikusi dugu, zenbat tropa erasotzaileek torrezian. Hiru zutaben artean, bueno, hemen oso gutxik itzenten dute hontaz. Jone Zuloak esaten du, 1000 izan ziala alegin ja 1000 zitula kaiolan zutabe horiek. Ordiziko liburuan agertzen dira 8.000, ez 8.000 marriak, ordiziko historia liburuan. Badago telegramak Montzonek bialtzen duena Larrañagari, Donostiak esaten du da, ordizitik esan diate 2000 errekete datoztela. Errefortzua bidari ezean, errenditu inberdiala. Orduan zenbat dira. Bueno, zenbaki ofizialetan ikusi dugu, kainolan zutabeak 700 bat zitula, albizunak 200, eta Malkamponak 1.300. Baina, permisian nire beste gauza jakin guztu bain, etorrezen baita ere, Gasteizeko mendi bataioaren erdia. Gasteizetik Altsasuna, eta Altsasun erabakizuen mendi bataioaren erdi banaitzea. Erdia Iruñeruntz, erdia Beasaineuntz, beraz 1.300 baino gehiago. Behin behasen hartuta gainea errefortzuak izan zituzten. Etxarriko barandaria partida, erretaguardia izatetik, vanguardia izatea pasantzan. Eta Fernando Cárcer izeneko pertsona batek osatu zuen Lizarrako lehen errekete konpainere bildu zen. Beraz, 1.300 gehi Arabako batalioen erdia, esango dezake 1.700 gizon baitroziala kolpistekin behasen hartzea. Behasen hartu ustean, errefortzu gehiago zen bat zituzten. Kolpistek, Cárcer eta barandaria, esan dezakegu 2000ko zifra hori ordizi hartzekoa, ez dela zifra esageratu bat,
baizik eta nahiko gertukoa. Bueno, ordizi hartzen dute, besan gertuta bekazazpian, bi izaiak ere dituzte ordizi hartzeko. Bata, Lazkao menditik, frankistek, gaizkiatako zailez, Lazkao mendiko eskolaren hainbat argita txilotu dut izan zian, eta besteat errepidetik. 30 sartzen dira Urdarin eta auzoan, 30 kontakake batek bota egiten dire, eta batean lortzen dute ordizi hartzea. Lauan hartuko dituzte ordizi inguruko guztiak, ara Maltzarra, Itxasondoreon eta Zaldibit, 5 gaintza, eta hortik aurrera hartuko ditute, Donostia eta esan dugun bezala. Gauza fantazia gozatea, eta da, Beasaingo goiko auzoa, Gaztigarraga, Garin, Mandubia. Hartu zituzten, irailaren 19an, hain zuzenean, Ormaiztegi hartutaro Donostiatik evakuazio zermandabero. Bateria txiki bat egon zan, tirurrieta txikiak, 5 kolpista zaurituak hildatuak ez, 5 zauritu izan zian, mandibitas tiran eta hartzeko momentuan. Hori ere, hori arte ez benekin datu bat zan, orain lehen aldiz, esateko gona. Eta horren bestez, bakiatu pixka luzatzea.